Ez dut errepikatu izan nahi, osorik gauza beraz, zuen logikarik ere, egizan. Hor pixkat aztertu dugula, zein kantu mondatuko genituen, eta hor erabaki genuen, azkenean, gure lekumutasuna errogiren garaiko kantua da, baina hemen mondatu izan berezi batekin. Eta gero azkenean kantu hau beti nerekin ibili izan delako. Errogi izan hori ez izan. Kantu beti kantatu izan dut. Eta kantu horiek durako gaur bere onkortasuna eta suposatzen dut gauzak ikusita nola dien luzarako. Eta gero, zuen nik bost amaseik diska grabatu ditut, ziur kopurua, eta dakizuenez diska bat grabatzen dut nian ama kantu gutxienez grabatzen direla, eta horietarik oso gutxi dutzen direla zuzenean. Ez dakit, diska bat osatik grabada lau gehien jokat. Orduan, bazterrean egon diren kantu batzu ere sartu ditugu. Ze jendeak askotan maiz galdetzen ditzen, zeiatik ez duzu horako kantua egitzen eta amasei dizkitatik kantu guztia jugako bainitu, ez dakit luzarako jomazen afera, ez? Bestera, kontzertu bakoitzak izan beharko zuen berezia eta saiatu bada, pixkat repertorio aldetik, ez errepikatzen argudikan egingoa, nahiz da, ez gustatzen nintzen, gabe horrezkoa diren kantu batzu sartu behar izan ditugu. Publikoak nire zutera etortzen den zuberoak,